Moral alde batera utzi beharra dago, honen moduko lanbataurera. Batzuk egiten dute, baina nire kasua ez da. Nik egiten dut nahetena, gustatzen zaidalako, eta ez dut nahi, ez dut egiten, eta punto. Osa, seksu asko beti gustatu zen zait, eta gainea argi utzen nire bikote guztiekin beti, ola izan da. Orduan, gainea, iruditzen zait pornoa norbaitekin bardula, eta beharrezkoa dela. Orduan zergatik ez jarriko ni pornoa itea. Nire karakterrakin nik uste gauztak oso inditzake dela. Ez ditu delako inoiz, ez ditu ban nahi gauzak. Orduan ez agertuko mina, ez agertuko, da, ni nire plazerraz ondo pasatzen beste pertsona batekin, edo ni bakarrik. Orduan, ze moral, ni baldin manez, egunero iten duan egiten, baina grabatzen. Ze gomendio emango zenioke, plataforma hauetan hasi berria den gazte bati? Balenengo oso argi eukitzea, topatuko duen jendea, ezaiola beti gustatuko eta tokatuko zaizkiola, gustatzen zaizkion egoerak, aguantatzea gutxienez perfila blokeatu arte. Eta beste aholku garrantzitsu, oso garrantzitsu bat da, ez zaite inoiz fiatu diru asko eskaintzen duen inorretaz. Claro, deskribatzen duzunagatik, lehen, askatasuna, gozamena, deskribatu izkiguzu, baina orain alde ilun bat ere ari zara hemen. Bai, ez da dena, resa. Estrategiak eukibar dituzu eta jakintasuna eukibar dituzu.